Berrogei urte mikroa pizturik eta hainbat denbora berriak hedatzen dituela euskaraz egunero. Setasunak berri sailuntan. Gure irratiak berrogei urte ospatuko ditu abendu guntan, zenbat bide eginik 1991 bataz geroztik, urte hartan abentura 1000 frangako etxe batean hasi zen. Beti elkarte irrati bat da, baina hala ere erraiten aldugu modernizatu edo pixkat egokitu dela gaur egungo jendarteari ere bai, eta hasieran klandestinoagoki zen zerbait, azkenean ofizializatu dela. Uztaritzeko landagoien eremuan kokatua, gure irratiak gaur egun 6 langile konda ditu, eta laguntzaile sare zabala Lapurdiko berrien emaiteko besteak beste, Euskal Irratien sareko beste antenekin batera ezinbesteko lana eramaten du hizkuntzaren alde. Orduan sortu zen irratia Euskara bultzatzeko eta 40 urte berantago Euskarak behar du bultzada hori, ez da bat ere normalizatua hizkuntza eta kasiko hori da penagarria eta gure oinagia, ganen dut, gure hiru zutabeak horiek dira, Euskara bultzatzea, erri izaera hori atxikitzea eta gero ere edabide bat izaitea. Gure irratiak egunero 30.000 entzule ditu, berrogei urtean ospatzeko 8 oreneko saioa eskainiko du zuzenean abenduaren 11.